Egunon, Maialen. Egunon. Dual aukera eskaintzen zola, atzerne baita urtero esperientzi bat eukial nula. Eta, gero etorkizuna behi da eukineken lan irtera zabal horrek izan zien nahi maigade aukeratzea bultzau zeaten irizpidek. Egia da, maigadek gerraun zehar matiz aukera urte bakoitzen atzerrin esperientzi bat izateko, orduan nire kasun hirugarren maila iristeakon hautazko bat aukera beharra neuken. Nik aurretiken interes txiki bat neukenez lan harreman eta giza baliabideen gaien ingurun, pertsonakeko hautazko hartu nun eta hautazko horrekin Mexikoa joan ginen. Azkenen atzerrin zarenen eta ikusten dezunen beste batzuk zurekiko matizuen laguntasun guztie, dependiente oten dien, asko eskertu nun zerbait izan zen. Orduan, arlo pertsonalen eta profesionalen pila bat ikasi nun. Zehazki praktikak garatzea toka zaiten Arrasaten kokatzen den ikerketa zentro baten, ikerlanen, eta bertan netzako enpresa tipologia guztiz berri ezan, nik espero nuna zan, enpresa industrial baten edo produkzio lotutako zerbaiten praktikak burutzea eta ez ikerketa zentro baten, orduan netzako berri ezan. Eukin ditun lankidei esker eta nire bertako ardura honei esker, aurrea inal izan nion eta oso esperientzia ona bezala goatzen dut. Nire kasun esan barrauket gradue amaitu aurretik, zietekekin itxitan eukela bertan laniteko aukera. Zehazki ikerlanen nituen praktikai esker sortu zaiten zietekeko gaur egun dauketen lan postu hau. Orduan oso eskertuta hon bar naiz beti ikerlanen nituen praktikai eta gaur egun naizena bihurtzea indiatelako. Gustora sentitzen zeanen eta ikusten zeanen heldutasun maila batekin, profesionalki garatu dezula, emaitza ikustezunen sentitzen zuen arrotasune baita zure burukiko oso handi dela.